Foru Gobernuak 3 milioi euro bideratu ditu Sakanako 9 herritako azpiegiturak hobetzeko. Alsasun hainbat kaleren berrikuntza bisitatu du Ziriza konseiariak. Hezkuntza departamentuak koronavirusaren aurrean prebentzio eta antolaketa protokoloa aurkeztu du haur hezkuntzako lehen zikloko eskoletarako 2020-2021 ikasturtean. Nafarroko festarik ez egunetan, gaueko 12 itxiko du gaueko aisialdia koronavirusko agerraldien aurreko prebentzio gisa. Turismoak eta kulturak bat egin dute uda honetan Nafarroko geografian zehar arte eta aisialdi jarduerak bultzatzeko. Nafarroko kirolarien 70% jarduera fisikori eutsi dio alarma egoeran. Nafarroko Gazteriaren Institutuak abentura anitzeko jarduerak eskaintzen ditu ingurune naturaletan eta gogorazi du aisialdi segurua posible dela uda honetan ere bai. Gobernuak 2 online jarduera programatuko ditu pertsona helduen eta haurren erresilientzia gaitasuna handitzeko. Abuztuaren 28an amaituko da Iruñako Zapirako hautagaitzak aurkezteko epea. 23 gaztek boluntariotza lanak egiten ari dira Piriniotan frankismoaren bunkerrak aurkitu eta berreskuratzeko. Osasun departamentuak gomendatzen du asko hidratatzea eta berorik handienetako ordutan esfortzurik ez egitea, batez ere 65 urtetik gorakoen eta 4 urtetik beherakoen kasuan. Nafarroko Gobernuak 3 milioi euro inbertitu ditu Sakanako eskualdean 23 obra ezberdin eta tokiko azpiegitura ezberdin hobetzeko. Proiektu horiek tokiko inbertsioen planaren barruan daude eta Sakanako mankomunitatearen 9 udalerritan eta instalazioetan gauzatuko dira. Alsasun hainbat kaleren berrikuntza bisitatu du Ziriza konseiariak. Nafarroko Gobernuko Hezkuntza Departamentuak koronavirusaren aurrean berariazko prebentzio eta antolaketa protokolo bat egin du. Haur hezkuntzako lehen zikloko ikastetxetan 2020-2021 ikasturterako hezkuntza jarduera garatzeko. Ekimen hori Foru Komunitateko osasun agintariek baliozkotu dute eta aurkeztu du Carlos Jimeno Hezkuntza konseilariak. Dokumentuan balizko 4 egoera jasotzen dira eta egoera batetik bestera igarotzea hala badagokio osasun agintariek erabakiko dute. Bat, egoera normaltasun berria deiturikoago dagokio eta kutsatzeko arrisku txikia du eta kontrolatzeko gaitasun handia egoera honetan 2020-2021 ikasturtea garatzea planteatzen da haur hezkuntzako lehen zikloan osasun arriskua areagotzearen ondorioz beste egoera murriztaileago batera pasa behar dela esaten ez badute, behintzat osasun agintariek. Helburua da aurrei arreta presentziala eskaintzea ahal den neurrian 4 egoera ezberdin hauetan. Hezkuntzak dokumentu hontan jaso du aldagai horiek guztiak kontuan izateko garatutako antolakuntza lana. Protokoloan zehazmeaz azaltzen da ikastetxeak nola antolatu behar diren normaltasun berriaren lehenengo egoeran. Bigarren eszena tokian denek erabiltzeko espazioa blokeatzea proposatzen da. 3. fase hipotetikoan berriz unitate berriak sortuko dira eta azkenean 4. egoeran ikastetxeak erabat itxiko dira. Dokumentu osorik argitaratuta dago Hezkuntza Departamentuaren atarian eta bertan kontsulta daiteke. Ikastetxeak antolatzeko ardaz nagusiak hauek dira kutsatzeak saihestea, ikastetxetan gerta daitezken kasuak lehen detektatzea eta kasu horiek isolatzea, aurrez aurreko hezkuntza arreta lehenestea, familien bizitza familiarra eta lana uztartzea, ikastetxetan aurren hezkuntza eta arreta egokia bermatuz. Ahal den neurrian hezkuntza sisteman inplikatutako sektore ezberdinen enpleguari eustea. Nafarroak indartu eginen du koronavirusaren aurkako prebentzioa eta 2 ordu aurreratuko ditu ostalaritza guneen, elkarte gastronomikoen eta gaueko aisialdiaren itxiera herri guztietan jairik ez egunetan. Horren bestez, lokal horiek ateak itxi beharko dituzte gaueko 12tarako. Osasun departamentuak 70 positiboren berri eman du azken ordutan eta gainerako murrizketak luzatuko ditu, baina Mendillorriko egoera berexiak kenduko du. Turismo eta kultura sektoreari abuztuan eta irailan laguntzea arte eta aisialdi jardueren eskaintza sendo erakargarri eta osoarekin, garapen ekonomiko eta enpresarialeko zein kultura eta kirol departamentuek lortu nahi duten helburua da.
Biek batera lan egin dute Udabizi eta Oinak Odeietan programak egiten. Bisitariek Nafarroko toki ezberdinen erakargarritasun turistiko eta kulturala berrikus dezaten. Udabizi eta Oinak Odeietan dira abuztuan eta irailean foru komunitateko hainbat txokotara proposamen turistiko eta kulturalak eramango dituzten bi ekimen. Kirola egiten duten Nafarroko biztanleen 69%-lauek jarduera fisikori eutsi dio alarma egoeran. Nafarroko Kirolaren Institutuak egindako ikerketa baten emaitzen aurrerapenetik ondorioztatzen denez. Azterlan horretan gainera ikus daiteke jarduera fisiko handiagoa izan dela, ia 8 puntuko aldean gizonen artean 73,2 emakumen artean baino 75,5. Lan honetan, konfinamendu garaian egindako jarduera konfinamenduaren aurretik egindakoarekin alderatu da. Modu horretan, koronavirusaren pandemiaren inpaktuan neurtu nahi izan da kirola egiten duen biztanleriaren segmentu ezberdinetan. Azterketa telefonoz egin du Data Lab Research enpresak uztailaren 1-tik 16 bitartean eta bertan jarduera fisikoa 4 taldetan ebaluatu da. Taldeak hauek izan dira, maila eta errendimendu altuko kirolariak 101 konsulta, kirolari federatuak 300, eskola adineko kirolariak 300 eta kirola egiten duen biztanleria oro har 300. Lanak eskaintzen dituen lehen emaitzen arabera, Nafarroan kirola egiten duen biztanleriaren 69,9%-ak konfinamendu garaian ere kirola egin du. 30%-ak aldiz jarduera osoa bertan bera utzi du. Datu horiek eta jarduerari dagokionez gizonen 100%a emakumena baino handiago izateak erakusten dute pandemia aurretik kirol gehien egiten zutenek ohitura horri eutsi diotela konfinamenduan zehar ere. Konsulta honetatik atera daitezken ondorioen artean aipatzekoa da kirola funtsezkoa izan dela deskonektatzeko eta entretenitzeko elementu edo irtera balbula gisa, eta oso baloratua izan dela inkesta egindakoen 73,7%. Errutinaren batekin jarraitu baitute. 16,5%-arentzat berriz estresari aurre egite aldera erlaxatzeko elementua izan da. 13,6%-ak esan du ezinbestekoa izan dela. 11,5%-ak izaera ludikoa izan duela aipatu du eta 11,5%-arentzat errutina eta diziplinei eusteko motivazio faktorea izan dela. Nafarroko Kirolaren Institutuak proposaturiko galderei erantzundakoek arrazoitu dute jarduera fisiko osoa bertan bera uztera eramat duten eragozpenen artean, baliabide edo azpiegiturarik ez izatea 25,7% denbora falta 25,5% edo interesik eza 21,8% egon direla. Azken hori aipatu da gehien bat emakumen artean. Azterketa gai hauetan oinarritu da, 4 talde horiek nola bizi izan duten konfinamendu garaia, emandako neurriak zenbataraino bete dituzten, eta koronavirusak sortutako salbuespen egoerak eragindako kezka nolakoa izan den. 4 talde horien artean ikasleen taldeak konfinamentua zorrotzagoa bete du, hau da, 48,4%-ak ez da irten denbora osoan. Errendimendu altuko taldean 4-tik 1 ez da etxetik irten. Federatuen taldean aldiz 42,2%-a egunean behin atera da eta 27,7%-a astean behin. Biztanleria orokorraren kopuruak ere azken horien oso antzekoak dira. Kirolari gehienek uste dute oso ongi bete dituztela konfinamenduaren salbuespenezko neurriak, baina federatuen segmentuak gogo berotasun gutxiago erakutsi du eta nahiko ondo egin duela esan du. 100 oso txiki batek maila altuko kirolarien 5%-ak erregular igaro duela aipatu du. Horrez gain, koronavirusak zenbaterainoko kezka sortu dieten erantzun dute, kezka oso handia esan du biztanleriak oro har, 50,6%-ak. Talde horretan adin-tasa handiagokoak sartzen dira eta eragina izatea dirudien aldagaia da lanaren arduradunaren ustez. Familia bizitza sare sozialak edo ariketa fisikoei inkestan beste jarduera batzuk egiten igarotako denbora ere aztertu da alarma egoeraren aurretik horri eskainitakoarekin alderatuta.
Biztanleria orokorraren segmentuak gehiago hitz egin du familiarekin eta lagunarekin 74%. Eta sare sozialak ere gehiago erabili ditu 60%. Datu horiek aldatu eta areagotu dira ikasleen artean. Izan ere, horiek gehiago erabili dituzte sare sozialak 82%, eta ondoren familiarekin eta lagunekin hitz egin dute 81,5%. Talde horren barruan 43%ak pandemia aurreko denbora bera eskaini die ikasketei eta 41,4%ak aldiz denbora gutxiago. Javier Remirez lehendakaritzako berdintasuneko funtzio publikoko eta barneko kontseilariak ezagutu du Nafarroko Gazteriaren Institutuak gazteentzako eskaintzen dituen udako jarduera eta programetako bat. Hain zuzen ere, El Piruleto de Cabanillas gazte elkarteko gazteekin batera, balsa neumatiko baten bidez Irunberriko arroilatik igarotzen Iratiko ibaiaren balio naturalak ezagutzea proposatzen duen jarduera partekatu du. Herritarren eta gizartearen erresilientzia gaitasuna handitzea da herritarrekiko harremanetako departamentuko bakearen, bizikidetzaren eta giza eskubideen zuzendaritza nagusiak uda honetan online antolatzen dituen 2 jardueraren helburua. Modu horretan, Nafarroa suspertu planaren barruan helduentzako online tailerra eta haurrentzako erakusketa virtuala programatu dira. 2 proposamenak aurrera eskuragarri dira zuzendaritza nagusiaren web orrialdean. Zehazki, balioetan oinarritutako erresilientzia helduei zuzendutako online tailerraren helburua da, gizartearen erresilientzia gaitasuna sustatzea egungo egoeran. Sekula ezagutu gabeko egoera baita, eta kontzeptu hori ezinbesteko tresna bihurtzen da ikaskuntzak ateratzeko. Halaber, gainditze edo biziraupen hutsetik haratago, ikaskuntza horiek bizikidetzarako funtsezko balioetan oinarritzeko aukera dira. Esate baterako, autokontzientzia, lankidetza edo iraunkortasuna. Arete Aktiba enpresak dinamizatutako tailerrak gizarteari erresilientzia modu ireki eta eskuragarrian garatzen laguntzeko espazioa eta akonpainamendua eskaini nahi ditu. Norbanakoaren eta gizartearen uste osoak berreraikitzaile inoiz baino funtsezkoa den testuinguru eta aro honetan. Online tailerra debalde da eta une oro zuzeneko komunikazioa eskaintzen du talde dinamizatzaileekiko 2 gidarirekin. 10 urratsek osatzen dute eta gutxi gorabehera ordu pare batean egin daiteke. Bertzalde, eskolarako bideak nire historia 11. jarduera aurrei zuzendutako proposamena da. Bertan, eskolarako bideak erakusketa modu virtualean ezagutzea proposatzen zaie eta ondoren, eskolara joan ezin izan duten hilabetetan Nafarroko haurrek izandako sentimenduak, sensazioak eta zailtasunak panel batean lantzea. Bideoan mundu osoko haurren 10 historia jaso dira. Zipa Press argazki agentziaren eskolarako bideak erakusketaren protagonistenak. Horrela ikastetxera joateko dituzten esperientzi gogorrak ezagutzera animatzen ditu, bisita konfinamenduan zehar bizi izandako egoera personalaren eta azken hilabetetan ikastetxera joaterik izan ez denen sentitutako emozioen eta sensazioen gaineko gogoetarekin amaitzea gonbidatzeaz gain. Zuzendaritza nagusiak bideoak edo argazkien eta testuen konposizioak egitea proposatzen du eta helbide hontara bidaltzea, paz y convivencia @navarra.es. Jasotako lan guztiak web orrialdean agertuko dira. Abuztuaren 28an amaituko da epea Iruñako Zapia sarirako hautagaitzak aurkezteko. Horiek alkateak udalbatzako kiden eren batek, 10 erakundek zein 500 eskatzaile partikularrek aurkez ditzakete. Ezin izanen da hoien berri eman jendaurrean eta abuztuaren 31arako aurreikusitako bozeramaileen batzordean ezagutaraziko dira. Bertan erabakiko da zein hautagaitza eramanen den batasunaren pribilegioaren aurreko osoko bilkurara onetsia izan dadin. Eskabideak udal erregistroen bidez aurkeztu behar dira. Eskabidearekin batera motivazio idatzi bat aurkeztu beharko da. Zeinean adieraziko baitira hautagaitza hori aurkezteko zioak. Sariak 2 osagai izanen ditu. Zapigorria, zeinak mutur batean hiriaren armarria izanen baitu, brodaturik eta eskultura bat Burguen batasunaren alegoriarena. Mikel Okinena artista nafarrak diseinatua.
Urtero ematen da Batasunaren pribilegioaren ospakizun egunean irailaren 8an. Iruñeko udalaren protokolo zeremonial ohore eta sariei buruzko erreglamenduan jasotzen denaren arabera, Iruñeko zapia ohorezko sariak xedetzat dauka personak, fisikoak zein juridikoak, eta erakundeak saritzea baldin eta haien eguneroko zereginetan edo jardunbide profesionalen modu aktibo eta agerikoan aritu badira Iruñaren ezaugarriak, haren historia eta kultura zabaltzen eta finkatzen, edo gailendu badira aparteko ekarpen bat egin dutelako arten edo zientzien esparruan. 23 gazte voluntario ari dira egunotan Nafarroko Pirinioetan frankismoko bunkerrak aurkitzen eta berreskuratzen. Muga gotortua izeneko gazte voluntariotza esparruari esker. Proiektu hori Nafarroko Memoriaren Institutuak eta Nafarroko Gazteriaren Institutuak elkarlanean antolatu dute, eta beran garatzen ari da abuztuaren 1-tik 15 bitartean. Nafarroko Osasun Publikoaren eta Lan Osasunaren Institutuak herritarrei eskatu die arreta handia jartzeko, tenperatura altuengatik osasunerako alerta berriaren aurrean. Alerta horrek aurreikuspen meteorologikoen arabera Nafarroa osoari eragingo dio, ostiraretik abuztuaren 7tikan astelehen arte abuztuaren 10 bitarte. Alerta laranja gaurtik aurrera Nafarroa osoan, Iruñan eta Tuteran astelehen arte temperatura maksimoak eta minimoak oso altuak izango dira.